Brexita berriz ere aste erabakigarri batean dago. Erresuma Batuko lehen ministroak Theresa Mayk B plana aurkeztu dio komunen ganberari eta diputatuek datorren astean bozkatuko dute horren inguruan. Ziurrenik Theresa Mayren azken plana izango da eta litekena da ere diputatuek atzera botatzea plan hori. Theresa Mayren eskaintza izan da backstop delakoa berriz negoziatzea edo berme gehiago lortzea Europako Batasunaren aldetik. Baina Europako Batasunak esan du jada ez duela aldaketa hondirik egingo eta backstopa beharrezkoa dela Brexiterako akordioan. Horregatik litekeena da diputatuek atzera botatzea aste artean bozkatuko duten plana. Eta hor ziurgabetasuna izango da nagusi, ez dakigulako oraindik zein izango den hurrengo pausoa. Indar handi hartzen ari da bigarren erreferendumak, Brexitari buruzko bigarren erreferendumak. Baina kasu hortan alderdi laboristaren babesa ezinbestekoa da eta Jeremy Corbyn buruzagiarentzat bigarren erreferenduma azken aukera bat da. Horren aurretik nahiago duelako adibidez hauteskunde orokorretara deitu. Horratik oraindik ezin da asko esan Brexitaren inguruan, datorren asteartetik aurrera karta guztiak mahai gainean jarriko direlako.